Bueno, atzaldean, justu jaten harrapatzen azute. Ez bazkaltzen, baina mehin datzen bai. Eta bueno, biharren abesti gaztu hasi da, jaten nahi ditzan eta ezin zen moztu. Baina bueno, titulutik ikuste zuten bezala, Ori and the Will of the Wisps, ea gaur amaitzen deun, askotzen falta, eta aspaldi utzi genuen, gero Flight Simulator atera zan, eta ez de, bueno, hori eta beste gauza atzuatik ez nuen demorarik izan zuzenekoak egiteko. Eta, bueno, zuzenekoak egiteko bai, baina zuzeneko baten ibiltzeko. Eta, bueno, ea bukaera ematea joten, merezidun jolaz badata, bukaera ematea, eta, bueno, pentsai, gaur ratzaldean neko goizoa zita, ea amaitzetan. Txarna da, mekanika pixat igual aztut eukikututela, baina, bueno, jongo behartzen. Oin aldatu erdet amendik. Hau. Eta teorian, bale, ikusten hasi bertzeta. Gainaz naukan, gar Flight Simulatorekin zuzeno goiteko goba hundirik ze azkeno aktualizazioan sartutenean irakurri bat aerolineako gazkinetan Airbusa A320 eta Boeing 747 bug bastante sartu dituztela. Eta orduan, konprobatu arte neuk ze puntutaino afektatzen diaten bugak, zenbait jandei bugak afektatzen diete eta beste batzu idez. Eta orduan, ni nahiko sorteduna izan naiz aspektu horretan. Beraz, normalen ez det bug askorik izan jendeak idazte zitunak eta orain ikustean aize puntutaino zaiteekin afektatzen duten zuzenekoak egiten. Bueno, horikin zeitzen dugu. Gauratu nola hartzarekin itzen genuen, liberatu genuen eta urrungo argian bilegoa zen. Nessun popolazione
Beste denbora ez ibilita hori da txarra. Aztu ite zaizu zola ibili bertzean eta... Hemen gora ezin dira jo. Zeurazkiatzea gueltatu gara da. Ez, pintxoa dut. Hau irekin behar dut. Baina, ez da. Beste nubaitek irekin. Bestela kandela piztu erda, baina goitirik eta holako zerren. Hau hori aportu bazen azken. Jaten bukatzen denean hasi. Txarra hori ez lagoratzen, dauzkaten akzio guztiak. Niti iruz salto gaudu muskalak. Vale, hortaz, hemen gora jurezkeu. Gara batzen duz. Mapa emango du. Nanos! Inaiz uko? Naiznak. Mapa erasuko du zepila laguntzeuta. Vale, bossa hemen dago, inondik. Imaginatzen, hemen boss bat bintzet badagoela, zeuru, no? Vale, hortaz hemen dihun berko da eta hemen portala daukegu. Hemen pasoa bera, zeu. Ah, bale. Ondarra da. Hori momentuz ezin deuna kendu. Vale. A ver, checkpointa. Iristen gehan. Ze checkpointean goratzen naiz zendatzen dela. Oso arra. Hemen pasoa irekin.
Zado urruko jolasa nahiko nuen jarri da, Doom Eternal jarri dute. Eta... zuzenean. Paso ya. Es que son así ropas. Ah, vale, vale. Smartzen male. Zerbait bizki. Honekin hau paso. Joder, es que... Descuida, descargas. Saya un hecho. Hola, hasta kurtzen. Deberá ser más. Ah. Ay. Dash. Che microfono ti guida un po' della carta. Ama dime sta kurtzen. Mikrofona horretik daukatela uste. Vale, oino egon beharko dut. Ahaztu zaikuta. Vale, segundu bat, gauzat atenditu berdet eta ontsenez, 2 minutu berdet.
Bale, vuelta naiz. Azken interneta aldatu behar dugu txina. Bueno, agian aldatu behar dugu. Eta horrek. Horren ingurua. Izan gauza. Hemen ez da. Horra joan behar naiz. Gauza da hemen gora nahetela izgoa. Zeatik behera botatzen atorri bila gora. Behera botatzen izatio? Bera. Eta gora juten da. Bale. Baina alderantz zitet? Bale. Bale, da. Ne eure burua impulsuan da, bale. Zati zuta, inbeste denbora ibilia, Kombo egin dugu. Bale, hor elurra da hor. Hendik ezin dut hori. Horik eroago libratuko eten. Habilitate bat emango jaten, imaginatu. Zaiura. Ojet. Joton nanush. Jinshelo tushatam. Gorle kutim. Turan atananin. Ikes. Uko kayotan gelo. Vale, horri zua mandartzaia agian. Vale, hau apurtu berkoa. Momentuz gora. Aztuan aukan ze hona banda sonora hona hori piztu behar dut.
zen. Hene bai. Vale, amendi. Vale, atea behar dugu. Bueno, atea ireki behar dugu. Ahí. Hor, gesten da. Kostatzen nahi zaila, zea. Dikin. Pausatik sortua da. Ja, distantzia urrundu naizela. Demora ustean konfunditzen nahi naiz, ja. Impulsoa nahi. Joder. Le pareizik kostatzen? Pulsusu alderantz izite, pentsatzen fletxak señalatzen dira eta jala. Proiektia noa ir. Laudia. Hau, gero hau irekikoa? Ezke hemen emateu bosa da hor. Itxura guztia. Habilitatea emango ere. Zer da? Vale, ez da jatu. Ondo. Baina adibidez agurtu. Laur jautin egiten. Orain adibidez ireki dizakegu zen. Teletransportean zona.
Nik ez dut ulertu semia misterioso hauek zertako dien. Bake misio sekundario baterako dala baina. Baina hortik aparte... Baspare bitu hemen gora. Ah, vale. Hau esan. Ya paso minera atatzea. Ez nahi zungo jolasatik zungo egitea zen. Gauza asko ezkat jolasteko. Eta zer txarre zugaran, denbora banauta baina. Ikes. Uko kutin. Aiutan kelo. Pa. Partida jordeta. Hau agian bestaldetik ireki behar da. Bai, itxura ustea dauka eskuitik inbara. Bale, asko ez duk entzen, baina hortaria izan. Erregura bat jartzen denboran zehar. Zaiten du. Bizitzak entzen dira. Imaginatzen bezala. Zen hor hueko dago zala, baina ez. Ayan orain, amendik egin da baina. Ez da giro raro. Parakaezakin zatozenean ez du egiten. Baina bestela baina.
Zaien barko nahi zoin berreskuratu arte. Budin. Nahi jarri. Hortxe. Zelatu ingo naiz berriz. Jake bertan daun. Bera agarri agato. Eta apokatzen duztu hori urrengo azkeneko habilitatea izan. Ondarra eta elurra eta olakoa daudenak zulatzea. Eta honek nago, egin zarizpen. Ordan honela. Suizidatuz. Batzutan iskina hola. Iskina da raro. Geratzen da kargotuta. Hemen amendik. Gaizki. Ancora.
Askotan ez dakit zein diren apurtzeko eta zer ez. Hala hortaz hemen bera jula ezkeu. Ego gora. Vale, da betiko zeari. Gari normala, baina bat baino gehiago arena bat eta... Hau oso horrezalia. Ez dira oso azkarrak eta... Bera daukat, eta gora daukat. Horra nenan bosan bila. Ez da itena, aki hori zer da. Ez que sonatu eta horreko. Zean baten, bildiginean aurreko postu zuzenekoan. Ez dut ezan. Horrelako zerbait agartzen moratu da. Koño. Aizea okatan konturatu ez. Vale, ez da erreza ez. Honena bidean gelditu lezkeula osasuna berazu. Mendi pasua. Pasua raro biten zitzekan, mendi pasua. Ya, atake normala, soilik ibiltzen dut aurkari normala, oso eskaxan hau. Hemen hau. Hemen sinkronizatu beharra dago. Vale, prácticamente voy a mover. Sin opcionales. Hemen izango zeurazki bosa. Itxura guztia baitza da. Laugarren artea. Gauna bat falta zaigu, bosgarren. Errete zaigu bosi dezegoen.
Bai, bada. Imaginatzen hau izan dut. Automatikagatik. Horen bera ditzea. Vale, ies egiten bada. Ez dakit, quick time eventa zan, o neu erori nahi zen, ez dakit. Hello, Skila. Duda itetor. Wotawi hanaidave. Bueno, hartzau taldean badin bat gau, arrano, ontzo horreketzu, ez libuk ez arrain berkoa. Para igasa fuara. Navrego nifta. Eta azkeneko uste zona hau da, ez baina hau ezkiz. Marte. Historia da, ontz, gaiztoko mila artean. Ematen du berak ere zea daukala, ez? Trasfondo bat daukala. Eta den bezalako zerbait. Desberdina zen, beste ontzek ez zioten onartu desberdina izateatik. Eta suposatzen horretik etorreko zea, daukan izaera. Quasetan Duarana Ashna
te skila. She tan waldu. Rayun to. Vale. Broi kanch yuzuda. Broyapso. Snarnu. Vale, orduan azkena falta zait. Geizkiz bana, bueno, zona hau ez dugu aztertuko zer. Azken finean, ez da derrigorra ona hause bakarrik falta zait. Bueno, horra eta ero hau. Ja azkenengoa desertuan argia bildu eta listo. Eta teorian bale litzateke. Horan, amendik gertuna hau daukau. Bueno, teletransportatu edo zentoketatik orduan hona joaz ezen. Itxun. Ze beste misioan aukala sekundario bat entregatzeko gaurain. Hemen zarizke? Baina ezkerrea etorri berge. Vale, segundu baten jungo gara. Zer zela txando hostiaz igual bukatzen da gaur. Ez nahi, hori ere. Bale, uniko una ez gara lagungo itea. Denbora... agian beste jolaz batzutan hil berezkiko. Baina... jolaz gara ez dugu. Speedrun bat izango ditzaten zen. Ona gero bueltan berriz... burbuja. Ona da bueltan... teletransportea erabili dezakegu. Beira, hemen zegoen. Zea bat. Portal bat. Deskubritu izan manu azkaz azkarra. Misio hauela izket, hemen ez dago... Bueno, nahiko gertu gaude hortik. Eta ziana...
ez dakit non dagoen Asiarena. Paso. Jogo naiz. Denbora gehiago izan nuke... Baina, azke... Ez da jolasteko denborarik ez daukatela baizik eta... Ez da denborarik estremina egitea. Bueno, esan... Ez da estremina egiteko, ozea, baizik eta jolasteko ez da orduan. Lehenbailen kentzea... Kentzea... Bukatzen nahi jolas hau, ze bestela gaur gertatu zeiten da bezala, ez? Denbora pasatzen da eta jolasaren ari guztia galdu duzu, kontrolan... Zea mekanika guztia galdu dituzu eta gero pila notatzen da. Bat hori eta bezalako jolas dinamiko baten mekanika hori galtzea da. Pena bat. Santuare konbate hau paso egitea. Zeria gauduen bezala oso indartsu daude, zea. Boss bat baldin hori irazteko nire ustez. Zona honetan inoiz ez da zen. Hori lekuiten mebentazan, honi botoia eman diotelako endo.
Bale, hor, izkutatu ez zela. Soinua bere gainean jarri. Azkarra bide horrez. Baina horko plataforma horta jun behar naiz. Batzeatik edo. Tela horren atzean agian. Vale, no. Gero no zona ikusten zen da. Dana batera. Ahora esquerra. Ez zaitu kurritzen noak. Gertu hau izan behar dut. Segituan ikusi.
ni pentsatzen nuen, jode, beste toki bat isuntatzen baina ez da parean agertzen bat. Epa. Ah, bale, gorlekak dia zoiek. Horkari handi horiek. Eta seurazki horiek irakutzko jate izan dutena, ez? Habilitatea zu ondarra jentzen. Itxura guztiak, ze. Pixapeatu ite. Minerala biltzen dira. Toki hontako berezitasuna da ematen urra darrakin dago eta apurtzen juten da. Gorlekak gaur dira. Ez da bate distantzia. Kantinplora aurkitu arko honei ura ekartzen. Imaginatzet.
habilitatea mengatik dute. Barra elurra. Eta bez. Ja habilitate bat, ka? Ah, vale. Perdona, beste botu kombinazioekin zoratzen nahi pixka. Golpeatek nakatzen dut, Antzerakoa naukan eta ez ditzen beraz. Hau ere segurazki ez datera hori. Bestaldetik irekitzen da. Amo. Laur runa bat da momentu.
Joño, bola horietan pasatu naiteke. Gauza, entzatu bai jo berde, gora. Bale, runa bat hartuta. Justo aurkituko nuke tipoa mapan. Ze mapa izateak kriston abantaia da. Agian. Joder. Esto merezi. Trokari normalak ez dira ingo arazoa. Berba patasai. Hemen ezkerrean. Funda izango. Bola horretara. Smart work. De puta chorra aurkitu. Joder. Jartzen dira. Joder. Zitzen nukeak gelditu eta disparatu zara. Ze distantzia batera ja. Bez.
habilitatea asta arma. Itxura guztia duka bozan hau ez. Hemen ingoran dago. Ja, ambientetik nabaretu dituz. Boza inguru. Espera.
hori horrelakoa zehazan. Argi bat engantzatzen. Pausa hemen inguruan pinta uste daukatu izango gala. Ja, zoom out egiten azten danean kamera, gizu zerbait handia datorrela. Oshizinda ori, koro oshizen, hana koro oma. Koro oma kreishizinda, agara omkena. Ez dira postu izango, lau izango dira eta hemen egongo da. Izan, basoaren espiritu. Eskubitik behiratu zer dago. Ez, beraz barrura. Koro oshizena, koro. Koro iru manaki, anshoto kama, kreishizini. Krai omot koro mani, enkare omakende. Zuetz baten marrazkia da orban. Irekitzeko zerbait. Este tipo. Iskutuatzen. Ja, flipatzen nintzen. Onain iritsi eta atazkatuta gehatzen. Orduan, habilitatea aldatzen da. Orduan gu azaldu ginera, izan da. Ez gure marrazkia. On bost begi bezala daude, Eta nik lau argi dauzkan, hori du eitete zorren bosgarren.
bosgarren aurkez argi ez ote deten aurkitu behar. Basoaren espiritua itzulu arazten. Ongora aishiti ana, katarasti inamati. Algo ama, ansu. Hemen dago, bosgarren, basoaren espiritua. Kosta nama, oi. Gordetzeko aldin bada, ja imaginatzen ze izango da. Hau bai ez nula imaginatzen. Zen hemen behetik junda, bosa hango zala. Hona junda. Ba nahi gabe ireki ez, bideo. Abaz, bale. Bosgarren argia lortu, eta bosa eta bat. Zerbait egin behar dugu. Hola zakitea, bost final. Maeragoa. Estela... Dena borrokan dut. Mekanika dauzkan. Vale, y ese. zen checkpointa jartzea bakit. Eset honek epikoago zen dula.
Baiatzen maizu guztiaz zorik egin beharra. Justuan ibili nahi zarra, momentu batean, enion impulsoa ematen eta gainean hau. Vale. Toren nire galdera da, no ajun berde. Vale, horra ajun berde. TP ona hilezkat, eta ona ingoet. Ez du berezi atzeko bideik jatra. Egiten zaitu da, eta hori barkatu bezala. Ah, beida. Horatze zertea. Leno, bilia. Hemendik eskuineak morren da. Ezkerra. Horra. Vale, hijo, bai. Hartare.
Ez dakit, habilitaterik ez liguke eman, ez zuen den. Hala ez. Salto cargado. Vale, baina. Bakarrik zailezko. Lurretik. Ez que ez dela deskonmonak zailezko. Vale, hortaz. Hola, itzuliarria. Ah, vale, hemendik izan. Ah, gutxiak. Vale, hemendik gora. Hau ematen du, ez? Zuaitzaren bihotza edo. Ez pasoa etxita zen, baina barrura goaz. Ah, coño, gure bila ona. Fin del sauce, vale. Ba, maiera ematen du datorrela. Hor dago. Hori. Apurtu behar du. Hemendik ona. What?
Espia konstantea da, beraz hortik ez da. Hor zertzea? Bola eta. Bale, ikusiet, ze pareta. Nondan pareta. Ez esaten nahi ditzen. Monator izaten. Bueno, azkeneko da, zona hau da. Mapa avanzados. Ai, io a pot. Ha, oggi nós. Ja, dirua asko importa zari. Punto honetara iritsita. Ostia, zona handia da. Ze ote dia hauek? Bale, hemen partia gorritzeko eta osasuna berreskuratzeko. Koño, izaten zan, zeatik ez du atakatzen zea, nire pertsonaia. Karo, horrela egoten dago jarri. Salto itezun, eta zaten saltoren botei nahiz egin. Zaine hon disparat. Txoina? Hau nahet ikusi zen. Segurazki horiek buskatzen da.
nola, ez da. Eta haure buskaten berko hemen portala egitzen. Ni portala egitzen. Jarraituko. Ez nago oso seguru nola egin behar da. Nahi hau zengo. Vale, horra habilitate. Joder. Ez dakizeatik. Likidoak instantanean markatzen zen. Eta hain hor zait eta beti hemen gora. Zeatik ez di. Ez dut ulertzen, gauza arraro. Eta tipo hori da horri xinean kanpeatzen. Eta ezin naiz. Ezin naiz. Oskara gertuatzen ezen momentuan. Eten dit eta atzera botatzen.
Espiak nazkak. Es que ves? ¿Viste? Instantaneamente izpia jotzek eta ezin dut ezarri. Kontrol guztia galtzen dut pertsonaia. Hori hor dago. Vale. Benetan hau guztiak apurtu behar ditutela. Adibidez, eskuineko goikoa. Hauxe. Hola bai, zentzu gehiago. Gauza hau. Vale, se llaman de eso. Jo, perfecto inverno, timing perfecto además de eso. Espías, ¿no? Está descansando. What? Set. Soltatelo. Airea. Iruditzen zait, jolasa ondo zehon puntu bateraino, momentuat gutxiala kombinazio gehiagi dauzka, zean, botoian eta ja liatzen azten, hiri bentsal liatzen azten. Igual ez naulako ditutare, bai. Jolasa hauetan.
ordan golpez aportu daitezke, golpeak eman. Vale, hortaz zuzenean jute naiz. Ona. Bueno, eske hemen behitik... Vale. Berriz jetzi nahi dut. Vale, eskuira junta bat da. Kriston lioa da, botoa. Baina nik gaur ere ez daukaz legia. Zindar. Gutxen ziritxe. Gutxen zitzultzeko errezak. Seiko nagatze zen.
Tengo nuke hau lazer guztiak itzalduko ere. Hau ez dut gehiagin izkatzea. Hortaz, hoi egin da on bai julezke bona. Eta partida gordo egiten dugu. Na julezkeu. Agian beheko hauek egitea, ez lehenak. Hor teletransportea da, baina... Badago, baina ez. Pasa. Bati no. Un descanso. Jarrita. Ese tampoco. Ah, vale. Se...
Ikiala leheno zuten portalura. Ikiala uste. Hemendik ezin dizku? Hortik ere ez. Hau zen leheno. Ona etortzen. Hor dago teleporta, bale. Hau da paraik ezakin egin, gordein berdeu saltua hamendik zartzen. Zona guztie daukate habilitate desblokeatutako zea, horretik ikusitako mekanika. Hau errotan ikusi nintzen olako borobilak gidatzen. Zea horreko roldi horrekin. Vale. Eta hartu hori tamen. Idealena ezkerre hartzea izango zen. Koño, hemen bat aztuta daukat. Ez, eskuira jomerren ez da. Gatzi zezkiu, 3. Eta 3 egiteko, honena da dugu. Hora jutea eta mendik egitea. Hora partida gordetzen dugu. Lehenengo ezkerrekoak ingoetut eta gero eskin. Ezkerrekoa ezin da. Hortaz hemen goitik etorri gargea. Vale. Horre lehenengo eskubitua ingoet eta gero ezkerreko bilak eta listo. Ez izu joditu amendik unaino jarri garrotela zea.
ez ikusten non daun disparatzen zen. Eta ez zaitiz ikusten hau izangoan, ikusten da salvajada. Zaren eman behar. Igual puskatu dituzu, bale? Joder, J-San. Apurtu inda. Tampoco ya está. Está quemando a Nael Salanse. Askotan, leno FIFAn ere zintzanean gauza berdina itzi. Botoia ez dauka. Vale, bi falta di. Eta... Ez ya, ez ez du merezi. Hemen dut. Ziratik jarreko nun hemen garbi apurtzea konbrazula bezala. Bizi bertzea bueltan.
Joder, desesperante, hemen zendatzen. Toki txikiak zela. Bestatik ireki dago. Erdiko behar du. Más pare. Baina bertan da, hor. Gordetza berezik zen bertzen igual desesperante eta proiektia teleportetatik pasatu batzen. A ver. Vale, amendik ona. Pasa. Bale, hor suposatzen da, suposatzen barrua sartu beharko. Ze hemen goian dagoela kontuetan ez. Ze hor gora igo bergea eta... Bale, bat gehatzen zaigu. Bat hau indakoan teleportea jungo ya, eta teleportetik ja amaiera suposatzen da. Zetan itzen ez nula ikusten pertsona anuntzio. Baina, hemen gora joan behar geha, eta hemen dira.
Haizea dago. Joder, notifikazioa lurra ikutu etenean saltatu. Nire bazaten ditzen, joez. Zenbat ez egin gustatzen notifikazioa. Vale, azkena ja. Ez dakiten hauen bossik edo izango da. Gorde eta guazen gora. Amendik entxe da, ez? Amendik, eta bera. Amendik, ale. Partida gordetzen zen. Amaiera da. O boss bat dago edo... Ez dakit, baina... Bentsat amaiera da garbi da. Zerbait indoa horiek. Zadioz gure launontza espaldian ez da ikusi. Beste bi launak txalupan zatoztenak, leheno cutscene baten ikusi. Eta ontz gaiztoak ere zara. Artistikoki jolasa zora arkia gure bugartuko dugu. Baragira bazalduko zara. Demanda cojones.
sendatzeko zea badu. Almena. Egotka hartan, pantanko izan zan zara. Gura zegoenez ezin zan azan. Ezagun nuke eren bat kendu dira dara. Nahastuta dago, roka emerduzu da inoz. Uste horretako beste bat izan denela. Pantanuko beratzen. Horreta... Barruda sartzen da. Konboa da hona, bizitza asko hor dut.
Hostia. Su pasatzen da izango gara. Izango da zu, pasatzen hau nola eskibatu behar. Diantegia iruditzen zait. Eta idean zoita zinezkoa da. Golpeak egitatzea. State dosso che si sono pensate a Devo sapere se la sa.
borroka hau jarriko nun. Haizea. Zona batzutan haizea hartzen egiten da. Vale, golpe da. Toki batzutan haizea ertetzen dula ingo nun parakesakin altura ebazte. Ez da. Hau ba, lehenengo bi erenak bizitzanako 3 laurdenak izugarri errezkendu izkiot. Bizitzari atzian kentzen. Pero bukaerako hau brillantei. Pena. Jolasa sentzazio txarra horrekin bukatu gara. Neare naiz mugitzen, pertsonaia. Botoi ematen nintzen bintzen.
hori gertatuta zaio. Zizan dio, hasi egin beharko zuela argiaren indarrakin. Hasi egin beharko zuela, hasi egin gozela. Zuaitz bihurtu da, izan daiteke. Aukera ez digutelako eman, baina ez dela Dark Soulsen amaiera gogoratzen dit. Leno zuaitz handi ura zen tokian zeurazki aterako da beste bat. Amaitu da, hori The Will of the Wisps, eta kreditok utziko ditugu 6 bat ezagunean. Engo zaigu. Anderrena. Jolasa asko gustatu zait. Banakien lehenengo jolasa oso nazala, bigarrena oso nada, nezin dio damar bat. Pare bat arazotxo ikuste ditu, Mandergoina gairi ondo ikuste. Bat izan, bosura ulakukoa zana, ezin zinala zendatu, eta hemen, azkeneko gozaneko laiten dut zain da, lehenengo bizitzaren hiru laurdenak oso errez etxi guztio, eta amaieran esan detenanik, jarriko nitu haizeko torrontea gauzazkoak edo altuera irabazian izan. Zegero putada badazea, mina hartzen badezu, denbora batean nahi nintzetetzin erantzuten jolasan. Hor pertsonaiak esan mandoan sakatuta botoiak duen askotan erori egiten. Ez dela jolasezua hartzea da, plataforma zela oso ondo da. Eta beste arazoa da, igual botoi kombinazio gehi, amaierako bihatzen eztentzea. Nire ez dakit ez baina. Egia da, ni pausa handi bat egin dela aurrekotik. Etxe. Lapsa bestitzeko horrek atzaren. Hori. Egia da pausa bat ez da. Nik... Bueno, galde una bat. Bagazo nora izuen hauka. Artistiko dioso dago, plataforma zela dago. Metroidvania
Ez da, amarra ezin diten, ze amarra jolas izugarri gutxiko, ez dakit, bada on, jolasen bat amarra emango niokena. Beraz, dudotan nago, 9 o 9,5 batena. Baina, bueno, izan dituten pare bat arazotxo horiek. Agian, zea gutxiago egitea, kombinazioak errazago izatea, edo, hainbeste habilitatez izatea, edo errezago gogorazteko modukoan egotea, eta ero bi boss hoiek konponduzkero 10 emango nioke. Ze bi hoiek ustezko dauzkan arazoak. Bestela oso ondo dago. Gaina pertsonaia era ezberdinetan garatu zakezu, arma ezberdinak erabil, ni mailua ibildiret asko, gustatu zitzaigun da, baina beste batera jolatzen duzu, beste era batera jolaztu izakezu. Eta bestela oso ondo, asko gustazutan jolazan. Lehenengoa naukan jolaztuta, beti banakien jolazu zona zela, baina beti pasata, aztu plazia, eta ez ibilita. Eta bueno, hau adokitu nuntzean, Xbox Game Passean, eta izugarri gustatu zen. Desde luego, hirugarrena itema dute, bilikonez, eta agian lehenengoan erabiltu bilikonez. Gero zen. Baina, bueno, hau izan da guztia. Espero zuen guztoko izatea, zuzen baina guztu. Giro amazan du. Moztu ingo, bai ala bai, zeiten da youtubera egotzen eta gero, ez dakit, berriz hasiko da izen zuzen. Segurazki ez, baina zerbait bada Twitterretik jarriko, baina zuzenko txiki bat. Edo agian egiten detena da, aprobetxatu guain, Doom deskargatzeu eta agian egin ez da zuzenko txiki bat. Ez dakit. Bueno, Doom ez dakit, hona da egitako Game Passean. Baina, bueno, behiratu. Bueno, ematen du territoak amaitzen da idea da. Ander, goena amari egin ez. Ez dakit ikusiko esan dugu hau, baina uste malizu, zorionak bihatzen izatzetan benetan harro zuni gaino bat zer kreditoa zizarrik zuen zorionak eta ba, bueno, jarraitzen du ez dakit pasatu ingo du, Anderren izena nahi nuen bat ikusti. Zuek ikusi ezatu zuten, euskaldun bat egon dela, eta gainera korretu nuen goiana agertu da, beraz. Gameplayan garatzaile izan data. Eta, bueno, hau izan da Ori and the Will of the Wisps, eta besterik gabe, ale ba, hurren arte.